oso harrituta gaude. Oso harrituta gaude eta era berean ez gaude harrituta. Ezagita pizkat konplexua da, baina alde batetik iruditzen zaigu olako pandemia baten ostean gertatu den guztiarekin eta jendartean dagoen atxikimenduarekin, osasun sistema publikoarekiko eta langileek egin duten aleginarekin momentu hau litzatekeela benetan mai baten bueltan eseri eta osasun sistema publikoa hobetzeko plan estrategiko bat egiteko, ba, momentua litzatekeela, ez? Eta iruditzen zaigu, esan dudan bezala, ba, ikusita ze gabezi antzeman diren, pues orain osasun gintzako agintariak horretan aritu beharko lirateekela, eta nik uste dut ere sindikatuen aldetik egongo litzatekeela borondate bat baita ere aportatzeko plan estrategiko horretan. Guk egin izan ditugu proposamenak, Lorea izeneko proposamen bat egin genuen zentzu horretan, eta iruditzen zaigu hori litzatekeela normala litzatekeena. Bueno, ba ez dago alakorik, berrio diot, ez dago borondaterik plan estrategiko bat aurrera ateratzeko. Ez dago sikiera borondaterik sindikatuekin esertzeko, ba, premiazkoenak diren neurrietaz hitz egiteko. Eta greba, bi greba egun oso arrakastatxoak egin izan dira Osakidetzan, aho batez aritu gara sindikatu guztiok, bakoitza bere nabardurekin, baina guztiok bat gatoz premiazko neurri batzuk hartu behar direla, oroar eta bereziki lehen arretan, eta jo behar izan dugu lan harremanen kontseilura, ba, eskatzeko, ba, osasun saileko arduradunak ezer daitezen mai baten bueltan, ja ez plan estrategiko bat egiteko, baiz eta gutxienez premiazko neurri batzuk hartzeko. Orduan, guretzat hau, erabat txundigarria da, harrigarria da, oso estepzionala da, egotaena osasun gintzako agintari batzuk, osea, permititu dezaketenak, momentu honetan bi urte betetzen direnean konfinamendutik, egotaena jendea, osasun gintzako jendea, kolapsatua eta aserre, oso aserre, ba, egiten ari den kudeaketarekin, eta ez izateena sikiera, gai hauetaz hitz egiteko esertzeko borondaterik, ez? Orduan, pues guk berresten dugu, eseri beharko dira, eseri beharko dira. Eta ez badira eseritzen, mobilizazioek jarraituko dute.